Kaixo lagunok, gaurko honetan Poxpolo puzzlea izeneko mai jolasa aurkeztu gura dutzuet. Poxpolo puzzlea izeneko jolasa hau 8 urtetik aurrerako jokalari bakarrentzako mai jolasa da. Jolasien hasi aurretik betiko moduan material dana maixan gainera atara eta jolaserako prestatuko gara. Poxpolo puzzlean mai jolas honetarako bi elementu behar ditugu bakarrik. Alde batetik poxpolo itxurako makil erraldoi honek eta beste alde batetik erronkaz beteriko liburuxkatxo hau. Lehen esan dautueten moduan, mai jolas hau bakarrik jolasteko logika jolas bada. Orduan jolasan dinamikia oso sinplia da. Norberak aukeratzen dauen erronka zenbakia hartu, erronka horretako irudia egin beharko dugu maiaren erdian, hau da, poxpoloako kolokau beharko ditu maixan, hemen marrazkia ondixen agertzen dien moduan, eta behian agerketa jakun arauai jarraituta, erronka genditzen saiatu beharko gara. Mai jolasan dinamikia hobeto ulertzeko, probatxo bat ingo dugu. Goazen lehenengoko erronka ikera. Hauxe izango da lehenengoko erronkiak eukiko dauen itxuria. Ikusten duzuen moduan, 6 lauki dauku mai gainean, eta erronkiak esaten dau. Bost poxpolo kendu ezkero, bertan geratu bidiela, olako 3 lauki. Holan jarraituko, erronkaz erronka, hemen agertzen dien erronka horrek einaz, bai? Batzuetan poxpoluak kendu beharko die, beste batzuetan gehitu eta beste batzuetan lekuz mobiru. Hori dana, erronkan azpikaldean azalduko jatzue. Eta beti, erronka ondo injozuela ziurtatzeko, atzekaldean daukotzu gure baldin bauzue konsultarako emaitzak. Hauxe da poxpolo puzzle jolasa, erraza eramateko, eta gainera, burua bizi edo argi mantentzeko aukerakoa. Gaurko bideoa gustoko uki baldin baduzue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen azalpen bideoen berri eukigura baldin baduzue, arpidetu gure YouTubeko kanalera edo jarraitu adi gure sare sozialei.